Kapitan Aldara Matasun, Berlin Boa Auchalda, Tijuana Boasun, Martxoaren zortzia, Eun aldauzkazu, Gernika bombat bote, Aiete altxasu, Norra datu da gehien, Mundua alazu. Joan ziren Maurizia, Laboa Salvador, Eta historia da, Elizalun abor. Jauzi ziren dorrea, erori zen fagor, Parisetik jabani, umerik ez dato. Zunor zara munduan, baina munduan no. Agian artxintxar bat, botetan saltoka, ez guztiz bilduta ez, aski eajota. Ez arra ez emea, biak asko jota, ez homo ez etero, liga eta kopa. Bargia barrotene, artean dagota. Gurutzean eskeri, duzu San Valentin, Irutasun santuan, bilatu lauerkin. Naiz eta bizitzari, zupertatik ekin, orain nor filatzen da, sotana berekin. Aita hiltzea kalte, ezin zizurgerin. Mozalei oska inoiz, ez tenez gaur bera, bide itxuan ere, ubeti daurrera. Etxigabe inoren, esku aurrera, euskararen begian, gorgia urreda. Etzinen atzo haitxi, zerutik lurrera. Jasotako halibre, utzi zoin horretzan, bat eta bat amaika dira lankidetzan. Kontra esan akaltza, botereak etzan, zaildu ez ezik zaindu, agindu ez esan. Euriak ere beti gora egin dezan. Etzaio itz utxitan, luma anitz ari, sentimentatzen joan den giza pixari. Alta bozik gabeko kausen zerbitzari, bere handitasuna eman bizitzari. Eusteko zero zabor kazetaritzari. Gartxot ez gogoratzen, ote da hitzatzu, zer herri nisa zara eta harantzazu. Paperezko esteri, ba ote daukazu, berreun betetzean esan godilazu. Norra dauden gehien mundua alazu. Berreun betetzean esango diazu. Norra.